Gipuzkoak industria sektoreko enpresa txiki eta ertainentzat zibersegurtasun zentro bat izango du. Gipuzkoako zibersegurtasun industrialeko zentro aurreratua, horixe izena. Markel Olano aldu nagusiak eman du bere ezaugarri nagusien berri. Zeintzun dira proiektu horren helburu nagusiak? Alde batetik daukagu ezagutzaren arloa guretzako oso importantea da, eta beraz I, G, G, B laborategi bat martxan jarriko dugu zibersegurtasun arlo horretan, eta horrek martxan jarriko du baita ere zertifikazio lerro bat. Zertifikazio hori gure industrientzat oso importantea da, zertifikatu horiek balioko dutelako nazioarte mailan akreditazio bat edukitzeko eta objektiboki adierazteko prestatua daudela baita ere segurtasun ikuspegitik euren zerbitzu eta euren produktuetan. Hori da guretzako giltzarri importantenetako bat. Ezagutza hori baliatuko dugu zertifikazioak enpresei eskuratzeko. Garbi dago sensibilizazioak eta formazioak garrantzia handia edukiko duela, talentua erakartzeko eta mantentzeko. Gero baita ere, difusioa, zibersegurtasun kultura berri bat ezartzea gure lurraldean funtsezkoa ikusten dugu, eta hortarako observatorio bat martxan jarriko dugu, teknologia arloetarako. Eta gero, garbi daukagu baita ere, prebentzio arloa oso importantea dela, eta baita ere, enpresa sektore berri bat martxan jartzea. Laborategian ipini du azpimarra, ekonomia sustapenerako diputatu Ainhoa Izpuruk. Espazio guztiak dira beharrezkoak zentro honetan, baina nik azpimarra hemen jarriko nuke laborategian. Lurraldeko enpresentzat beraien produktuak, beraien zerbitzu berri horiek testeatzeko leku bat izango da, aukera bat emango zaie, eta lehenago aipatu diren zertifikazioak ere eskaintzeko aukera izango du. Eta batez ere, eragile ezberdinen kokaleku bat izango da. Eragile desberdinek nahi diguna da espazio berriak sortu, bai enpresak, bai zentruak, bai ezagutza beste erakunde horiek ere, elkarlanerako leku bat bultzatzeko. Aurkezpen ekitaldian emandako datuen artetik bat aipatze aldera, azken urtebetean zibererasoren bat jaso izana aitortu dute enpresen erdiek. Ildo horretatik foru ordezkariek adierazi dute zibermehatxuei aurre egiteko lagungarri izango dela zentro berria. Baina hortik harago ere aukera izugarriak eskaintzen dizkiela zibersegurtasunak gure enpresei eta balio erantsi moduan eskaini behar dutela. Etorkizuna eraikiz egitasmoaren testuinguruan Foru Aldundia bultzatzen ari den proiektu estrategikoetako bat da hau. Eta Markel Olano diputatu nagusiak gaineratu du euren ekonomia estrategiaren bi helburu nagusiak betetzen dituela. Alde batetik lurraldeko industria sektorearen lehiakortasuna bultzatzea eta bestetik enplegua eta lanpostu berriak sortzeko Gipuzkoa etorkizuneko sektoreetan kokatzea. Zentroaren kokapenari dagokionez Donostian egongo da Zuatzuko enpresa parkean. Zuatzuk konektagarritasun baldintza ezin hobeak eskaintzen ditu foru eta udal arduradunen esanetan. Eta horregaitik batetik eta bertan zibersegurtasun alorreko enpresek duten presentziagatik bestetik leku ezin aproposagoa dela gisa horretako azpiegitura bat hartzeko. Eneko Goia Donostiako alkatearen esanetan hasieratik izan dute garbi Donostiak behar zuela izan bere kokalekua. Guk garbi ikusi genuen, etorkizuna eraikiz egitasmoaren barruan zehaztu zanean ziberseguridadeari buruzko zentro bat egon behartze da, bere kokadekua Donostia izan behartze da, zalantzarik gabe. Eta hasieratik adierazi genion Gipuzkoako Foru Aldundiari elkarrekin lan egiteko asmoa, hain zuzen ere, helburu hori lortze aldera. Bada dena ondo bidean, datorren urte hasieran izango da martxan.